8:05 minutu barru, goizeko 9:00 izango dira, eta esan dugu moduan, politika eta ekonomia mundua bentsat bizi dagoela esan duzuegu bai, eta mugimendu ugari dagoela gainera. Eta gaur, aktualidade horri begiratzeko asmoa daukagu, geugaz hementxe Idurre Bideguren daukagu, EH Bilduko senataria bera, Idurre, haupa, egunon. Egunon. Bueno, hemen dezabiz, baina, Madrilera joan etorriak egiten, antxe lanean zabizalako senaduan bai, eta Madrilen bertan pilpilian dagoen behintzat Alderdi Popularraren gaur eguneko egoerea da, eta albiste badugu behintzat egunotan. Zelan bizi ikusten dozuen kontu hori, azalduko eskunzu alde batetik, Ayusoren nebearen diruaren kontua da hori, kobrabeban diruaren kontua hortxe dago, bestetik guztionek alderdi barruan eragindako tsunamia dago, eta eskanik baita be, Espainiako gobernuan eukiliken eragina, hauteskundeak aurreratzeko gogoa eraginete leiken, ez da? Zuek ze balorazio, erosan ikusten dozue kontu guztia dago? Bueno, pilpilen ez da, zelako giru eta zelako gauzak ikusten gauzen, ez? Espektakulo bat. Eta zu hemen? Bai. Baina, bueno, hemen azkenien ondorio bi, ez da, taratzen dugu guztionetatik, eta da, alde batetik, hemen bai komenta da, ez da, Ayusoren ebien kontratu ustezko ilegal hori edo irregularidade horrek, ez? Bai, komunikabide askotan eta euren artien batzutan emoten da hori tapaitzen dela, ez da? Eskutatuten dan gauze bata eta beste gauze batzutaz gauzela berbetan, ez? Botere kontuetaz edo nor baino hobie eta inkluso estrategi kontuetaz, ez da? Bai, ez horren beste ustezko korrupzio hori, ez da? Emotesan dauena Alderdi Popularrak alde batera gure dagoela itzi, da ikusten da, ez, azkenien euren adenien dauen gauze bat ala, eta kostaitzen jakela euren praktika desegoki horretatik urteti, ez? Orduen, hor dau gauza bat, eta ikusten da batzuri antza ez jakila inporta, beste gauza batzutaz berbetan adidielako, eta hori tapaitzen dalakoen. Eta gero beste reflexio bat, guztionetatik atara beharko gendukena da, azkenin Alderdi Popularrien momentu honetan Voxen igoera horregaz eta arrisku horregaz eurek hemen aztertzen ari diena da euren norabideen orantzasun biden, ez? Eta hori kezkagarriz da guretzako eta Euskal Herrizentzako eta danontzako, ez? Askatasun ezberdinek zalantzan imintzen dauen ultraeskuinek, benetan ikaratuteko moduko da, beraz, ikusiko dugu norabideen orantza duen, bai Alderdi Popularraren momentu honetan reflexioetariko bat, hori da, ez? Ayusoren estilo eta autoritarismo eta zentralismo horretarantz joango dizen, eta Voxegaz, eskutik gustora sentitzen dan PP hori topako dugun, edo bestera bateko PP topako dugun, hor dago igual koska, ez? Eta ikusiko dugu. Eurek ganera batzuk, atzo Casado entzunde, ez? Barriro be, alderdi nagusi zen PSOE eta PPren arteko estadu paktu ekeitzeko igual ados egongo lekidiez, ez? Beste batzukaz, alderdi soberanistakaz eta eskertiarrekaz egiten ari den paktuen edo akordioen aurrien, ikusten da Alderdi Popularrak igual beste gauza batzuk nahiago dauzela, ez? Eta beraz, ikusiko da panorama norantza doan, nik uste dut botere kontuetatik aparte hemen badauzela, gai serio batzuk eta sakonak, ez? Eta egoera honek, eragin leke tentazin horik, Pedro Sánchezeri, eragin lekio tentazin horik hauteskundeak aurreratzeko, esetzean dagoela, moten dago? Atzo esetze esan zaben, nahiko argiz esan zan, ez? Alderdi baten ahultasunetatik aparte, berak ikusten dagoelako, beste arrisku batzuk egon leitzekezela, eta beraz, atzo argiz esan zan, egize da, hemen igual atzo gauza bat entzun dugule, eta gero beste bat entzungo dugule, Alderdi Sozialistiek eta gobernu honek erakutzi dozko hori beraz, ikusiko da. Printzipioz emoten da, legialdez amaitzera doazen lakuen, ikusiko da. Pepe barruan egoere horixe da, orain zegoen alderdira joko dugu, Eusko Alkartasunara joko dugu, kongresua egin barri dozue aztegoienean, eta horbe zatiketea izan da nabarmena, ez da? Eta, besteak beste, kongresu paraleloak egon dirala besan geinke, ez da? Zeran joan da kongresua eta zer etxileik honek gerorako? Azkenien, eztabaida lehendik datorren gauza bat da, eta eztabaida egotea eta iritzi ezberdinak egotie alderdizetan eta edozein taldetan normala da, ez? Gauzi da eztabaida sanuek egotie, ez?
Eta eztabaida ja ez da sanue bakoitzak leku ezberdin baten tratatzen dauzenien gaizek, ez? Kongresue telematikoa izan da, eta telematikoki bakoitzak bere ideiak defendatu beharrien, eta bere iritziak eman beharrien, eta ikusi, zein dan emaitza, azkenien erabaki da, beste leku batera juti, ez? Eta hori da niretzako, eztabaida sano baten kontra duen zeu zer, ez? Beraz, tristesiaz, emaitza hor dau, 135, 33, boska ezberdinetan horrek izan dira botuek gauzek aurrera ateratzeko, eta beste partien geratu dizen botuek 114 edo. Beraz, gehiengo batek, erabaki dauz ja gauza batzuk, eta espero dutena da, gauza horrek gusta edo ez, talde guztizetan pasatzen den moduen, batzutan igual ez jatzuz gustatzen erabakizek, gehiengo batek erabakitzen dauzenien, respetatu beharko die, eta ez bakarrik errespetatu. Ni pentsatzen dut, danok lan egin, alik eta lan honen aitzeko, ez? Behar duguna da azkanien Eusko Alkartasunak segitie herri honeri ekarpen alik eta handiezen eitzen, azkanien Euskal Herria Bildu indartzu bat lortu behar dugulako. Euskal Herria Bilduk dauka aspirazioen gobernatzeko, eta beraz, fuerte egon behar da, eta zenbat eta jente gehiago konbentzidu, hobeto, ez? Gure ideiak eta guk daukaguzen aspirazioak eta guk daukaguzen politika egiteko modua, eta egin behar duguna da, demostra, eta gero eta jente ezberdin haue konbentzidu, ez? Gure ideiatara, eta beraz, borretarako behar dugu, jente ezberdina, lanien, iritzi ezberdinekaz, eta danok norabide berian, eta indartzu egotea, hori da danon artean lortu behar duguna. Eta konponketako zubirik badagoala, momentuz ez? Zubizek inoiz ezin die apurtu, ez? Eta ongo balekidie, hobeto. Orain momentuen dauena da, kolore bakarreko talde ezberdinak, eta beraz, borrek errestuko da, talde dinamika bera, produktibo izaten, ez? Baina, egize da, danontzako onena izango leki dela, okertu dien gauzek eta sortu dien zaurizek konpontzie. Badakit, orain arte be, alegin asko indriela konpontzeko zauri horrek eta elkarlanerako, orain arte ez da esan posible, ikusi dugun kongresura garan moduen, espero dut hemendik aurrera, indarrak batzi edalako danok buruen auki behar dugune, eta horren kontra duen gauzek, alde batera itzi. Denporiak esango dago bat. Beste kontu batzuk, bizi izateko gitxieneko diru sarreriaren eskuduntzea, transferentzia hori eginda dagoeneko, lehen dikibilizari ez peskatuz eta ze balorazio egiten dozu, Egiz esan, atzo iluntzien adostu den zerbaita, eta gaur goizien irakurri dut, eta beraz, ez daukat informazio larregi zer dan adostu dena, letratzik ikusi beharko dugu zer dan, egiz da beharrezko izan dugu guk transferentzia hau, eta ez da bai dagoen da transferentzize osorik euki, edo orain arte gobernu espainolak esaten zauena, sukursal bat esati eurena, ez? Eta hori eskendu non hartzen. Beraz, ikusiko dugu zelan gelditzen dan, azkenien argiuki behar dugune da momentu honetan, 5 pertsonatik bat daukagule pobrezia egoeran, eta beraz, ingreso minimo vital hau beharrezko daugule. Eta ganera kontuten hartunde, errentak bermatzeko sistema, nahiko konsolidatu betakule, Banera, konpara eta beste Espainiako beste autonomi batzukaz, nahiko aurreratu eta beraz, momentu honetan eztabaidan dauganera hori zelan hobetu, daukaguzen ahultasunak gure errentak bermatzeko sistema horretan zelan hobetu, eta beraz momentu horretan ingreso minimo vitala sortu dena badie 2020 pasatu da denpora bat, eta beharrezko egendun hori geure eskuetan eukitzie. Ikusten da kupuegaz gero ordainduko dela, edo konpensatuko dela, ikusiko dugu abertzelan gelditzen dana, importantia da guk tresna danak okitzie geure behar izanei erantzuteko. Eta lehen sanote moduen datuek larrezetiez, honek pandemizek azkenien diferentzi sozialak ondino handitzu egin jauz, eta beraz behar dugu politika eraginkorrak eitzie, daukaguzen diferentzia sozial horrek murrizten joateko. Eleixa inguruko abusuen gaia pilpilean dago baita begunotan, ertzaintza 51 kasu inguru ikertzen dabil, Bilboko gotzaitegiak batzordea martxan dauka lehendik lanean ikerketea egiteko, Espainiako gotzainaen konferentziak auditoria iragarri dau,
PSOE eta Eusko Alderdi Jeltzaleak batzorde independentea eratzea adostu dabe, gainera zu Bermeokoa zara, eta egunotan, bertako Jose Done ikastetxeko abusuen kasuak argitara urten dau, gaia badago eta kasuak urteten badoaz gainera. Publiko egitea eta ikerretzeko mekanismoak martxan ipintea, emoten da bentsa positiboa dela, ez? Bai, azkenien urte askotan beste albo batera behitu den kontu beti izan da, izkutatu die, ukatu indziez ganera salaketa edo egon dizen bakanak. Azkenin kontutan hartu behar dugune da, ume batek olako gauza bat sufriten daunien norberari kostaitzen jako asumiti zertan gertatu dena, atzo beste gunien entzune banien deklarazioetariko bat Bermiotarrana esaten ganera zikin sentitzen nintzen, niri eske pentsatzen duten bakotzien oiun popape urten itzen dozti, ezta? Hain gogorra da pertsona batentzako, ondino da doble gogorra, berak bategaz konpartidu eta horrek kasurik espatzo behitzen, ez? Edo espatzo sinestuten, edo albo batera behituten, eta orain arte hori da sufridu izan da bena. Eta orduen, Euskal Herria Bilduk proposamen bat eminizaren maiganien kongresuen, da, aztertu daigun, ikertu daigun, testigantzak entzunde, zer dan gertatu dena, guazen egiz ezein den danon artien begizek igiritzera eta ikustera, eta gero, ikusi diguzen zeintzu dien formak, gauze batzuk ez dago atzera bueltatzerik, igual badauz forma batzuk sortu den kalte hori zeuzelan erreparatzeko, ez da? Orduen, guazen aztertzera, badauz testigu batzuk edo biktima batzuk ondo datorkien ganera kontatie, publiko itzie, eta batzuntzako terapia bat izan aldana bai, ez? Beraz, guazen horrek entzutera. Gero egiz da, beste ekarpen batzuk egon diela, hobeto dela era pribatu baten aztertzie, adibidez PNVk eta zuek egin dauen bota da bien ideia hori. Guk uste dugu danadala baliogarriz txarrena da, orain arte ongaran moduen egoti, ez? Beste albo batera behitu eta eseitziegaz zer, hori da txarrena. Beraz, era pribatu baten adituen talde batek aztertzie bai zertan gertatu dena, guk uste dugu osagarri aldala izan, guk egin dugun proposamenara, guk egin dugun proposamenak emoten dago aukerie, publiko euren testigantzie emon nahi dauen biktima guztizek emoteko. Eta aukera hori ezin dut zagoie ukatu. Ja neiko da sufridu dauien orain arte, eta ikusiko da sek urteten dauen aurrera, nik uste dut alegin guztizek momentu honetan beharrezkoek diela argitzuteko zerdan pasadana, ez die kasua izlauek, zoritzarrez, Bermion momentu honetan 5 kasu urten dabe, seguru nau, igual gehiago urtengo da biena, eta ez Bermion bakarrik ikusi dugu Elizaren barruen, gero eta kasu gizago dauzela urteten, eta antzadanez sistematiko izan dela kontu hau, beraz, argitzu daigun, urte asko pasadie, eta nik uste dut beharrezko edala erreparaziorako badanoke alegin egitzia. Gernika, Margo Lanak, Gernikak arteko eskaria egin dozu, bonbardaketeak 85 urte beteko ditu aurton, eta simbologia garrantzitsua daukalako honek, Margolan honek konta guzuia zein dan zure eskaria? Alde batetik efemeride importante batzuk, 85. urte hurrena bonbardaketarena, 50 urte beteko die bai Picasso hil zana, hurrengo urtien, ikusten gendun bai, 40 urte diela, Margolan hau Nueva Yorketik Madrilera ekarri zauineko, eta bestalde ikusten dugu, gobernu ezberdin baten aurrien gauzela. Askotan esan dozkuen moduen gobernu aurrerakoiena eidaukaguele. Guztot, baldintza asko emoten diela, barriro be aldarrikapen historiko hau maiganeratzeko. Ganera, badakigu 50 urte Picassoren eriotzatik, gobernue badabilela pentsaten zerbait egitea. Picassoren omenez, eta zerbait hori museo ezberdinetan, eta euren artien Euskal Herrizen be zeu zer pentsaten ari dela. Orduen esan dugu, momentu edabe bai, aldarrikapen historiko hau gobernuari erakusteko hor dauela, ondino oso bizirik dauela,
Eta gobernu honek memoriaren alde bebai zer egin beharko leukela, ez? Ze azkenien Gernikeko bombardaketan eta beste bombardaketa asko bizi izan dugu zenatan be, inoiz ez da ofizialki ezer onartu. Hau da, Franco bere garaizen Gerniken gertatu zena separatisten eta gorrizen erruz izan zala esan zauen, eta arek bombardeatu zutela, eta bertsio ofizial hori inoiz ez da zuzendu, eta inoiz ez da onartu zer dan gertatu zana, eta inoiz ez da memoriaren alde ezer egin gobernu espainoletik. Beraz, gobernu ezberdin bat badau benetan, guk eskatzen dotzaguna da pausuek emotibe bai zentzu horretan, ez? Aitortzan eta baitzebe reparazioen, eta reparazioarako gesto oso on bat izango litzateke Gernika kuadro hori Euskal Herriratzea. Hori da proposatu dotzaguna, eta da momentuz topa duguna da ministro bat onartzen, justu etopaten dauela eskatzen ari garana, baina arazo teknikoek aitzik ezin dela ekarri. Uste dugu aitzakia dela, benetan hori bada eztabaidatu nahi dauena, guk prest gauz, arazo tekniko horrei soluzio teknikoak imintzeko mai gainean, ze oindala 40 urte posible bazan, Nueva Yorketik ekartea Madrilera, seguruna aurrerapen tekniko-teknologiko guztiz eukiduguzenak eukitze azken urteotan, seguruna posible dela Madriletik Euskal Herrira ekartia. Ikusiko dugu, 85 urte Gernika bombardakatu benetik, eta gaur bertan, Ukraina bombardaketak hasi egin dira gainera. Amaten dago zegula ikasten. Benetan, ez dakit zer egin beharko da, gerra bat eukitzie da txarren pasa aljakena, eta beraz, aliketarinena soluzioren bat lortzen dan. Idurre bidiguren, eskerrik asko, ona etortea gaitu, denpura amaitu diaku atorren astea Madrilera, ez da? Hori da, datorren astien beste leku batzuterik ibilko gara lanien. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Bale, zuei eskerrak, agur. Bizkaia Irratia, Bizkaia Irratia, Bizkaia Irratia, Bizkaia